Temperatura altuak geroz eta ohikoagoak dira gure hiri eta herrietan, baina gure gorputzak ez daude horietara ohituta, eta horren bestez, bero kolpe bat pairatzeko arriskua dugu. Gure gorputza normalean 36,5 gradu inguruan egon ohi da, eta igotzen denean ura eta elektrolitoak galtzen ditugu. Azken hauek muskuluen uzkurdura errazteko eta nerbiobulkaden transmisioa ahalbidetzeko balio dute. Bero kolpea gorputzaren gainberotzearen ondorioa da. Temperatura altuetan egoteagatik edo temperatura altuetan jarduera fisiko luzea egiteagatik gertatu ohi da gure gorputz temperatura 40 gradu edo gehiagora igotzen denean. Baina nola jakin bero kolpe bat pairatzen ari garela? Lehendabizi buruko minarekin hasi oigea eta goragalea dugu izerdi patxetan gaudela. Egoera oso larria da, aurreko sintomak izan da, karranpak pairatzen baditugu giharretan, taupadak bizkortzen badira, hitz egiteko arazoak baditugu eta konortea galtzen badugu. Gure gorputzaren abisuak ulertu behar ditugu eta egoera larrienak ekidin. Horrexegatik, gaizki aurkitzen hasten bagara, itzaletara joan behar dugu, leku freskoago batera eta hidratatu, pixkanaka ura edan da. Zorabiatuta sentitzen bagara, etzan, oinak altuan jarrita, eta gorputza hoztu. Bere biziko garrantzia du hoztearenak. Gehien bat, haur edo pertsona edadetu bati gertatzen zaionean. Dena den, hoberena arazoa ekiditea da. Udaran, arropa zabalak erabiliz, urasko edanda, ordu beroenak saiestuz, eta eguzkitik babestuz.